Hau da Virginia zentzuduna, Kristori kriseiu piztuaz, bidera atera zitzaiona. Aleluia. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Gaur, Sienako Santa Katalinan festa ospatzen dugu Europako patroia, Italiarra, Sienakoa. 16 urterekin Dominika tertziaria bihurtu zen, bere etxean bizi izan zen, bizitza umila, apala, austeroa, eta bere inguruan mugimendua sortu zuen, beak bakea eta batasuna sustatzen zituen. Eta gauza asko egin zituen, bakea eta batasuna bultzatzeko. Aita Santuari ere gutun asko idatzi zizkion, baditugu, eta Avignondik, Frantziatik, Erromara bueltatzeko eskatu zion garai komplikatuak izan zen. Bera dugu Europako patroietako bat, eta batasunaren eta bakearen patroia. Eskadi ezaiegun egoera hontan, lagun gaitzala, gu ere gauza bakarra izan gaitezen, Kristogan. Jesus jauna, bihotzurratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain handi eta eder zaitugulako, horazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztia alduna, jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santoarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zeure maitasunaren zu bizia eman zenion, Sienako Katalina Santuari, zure semearen ekaldia gogoz hausnartzeko, eta Elizaren zerbitzari adoretsu izateko, egizu arren, haren otoitzari esker zure herria, Kristoren misterioari loturik, poztu dadila beti, haren aintzaren agertzeaz, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. San Joan apostoluaren epistolatik. Zenide maiteok, hau da guk Jesu Kristori entzunik zuei hotz egiten dizuegun berria. Jangoiko argia dela eta harengan ilunik batere ez dela. Harekin elkartasunean gaudela esan eta ilunpetan bagabiltza, gezurra diogu hitzez eta egintzaz. Baina ura argitan dagoen bezala, gu ere argitan bagabiltza, bata bestearekin elkartasunean gaude, eta haren seme Jesusen odolak pekatu guztitik garbitzen gaitu. Pekaturik ez daukagula esaten badugu, geure buruak engainatzen ditugu, eta ez dago egiarik gugan. Gure pekatuak aitortzen baditugu, leiala eta zintzoa denarek barkatuko dizkigu pekatuak eta gaiztakeriak guztitik garbituko gaitu. Pekaturik ez dugula egin esaten badugu, gezurti egiten dugu jainkoa, eta haren hitza ez dago guregan.
Ene semeok, pekaturik egin ez dezazuen idazten dizuet hau. Hala ere, norbaitek pekatu egiten badu, hor dugu gure bitarteko aitaren aurrean Jesukristo zintzoa. Bera da gure pekatuen ordainoparia, eta gure pekatuena bakarrik, baita mundu guztiko pekatuena ere, jaunak esana. Ene anima goretzazu jauna. Ene anima goretzazu jauna. Ene anima goretzazu jauna, nere barren osoan haren izena deuna. Ene anima goretzazu jauna, eta ez ahaztu haren zuri egina. Ene anima goretzazu jauna. Harek barkatzen bait ditu zure hobenak, sendatzen zure gaitzak denak. Begiratzen du heriotzetik zure bizia, ematen dizu buruntzat grazia eta errukia. Ene anima goretzazu jauna. Erruki hor da jauna eta pupibera, beran haserre eta guztiz onbera. Ez da beti auzitan hariko, ez da haserretuko betiko. Ene anima goretzazu jauna. Aita bere semeetaz errukioi den bezala, beldur diotenentzat errukidun da jauna. Berak ezagutzen du gure buztin orea, gogoan dauka lurrautz gerala. Ene anima goretzazu jauna. Aleluia, aleluia. Bedenkatuazu aita zerulurren jauna, zure erreinuko misterioak jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Aleluia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen. Bedenkatua zu, aita, zerulurren jauna, gauza hauek jakintxuei eta buru utxei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan duzu. Nere aitak dena eman dit, inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez da aita ere, semea baizik. Eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Arrezazue nere uztarria eta ikasi niregandik. Bihotz bera naiz eta apala. Eta aurkituko duzue zuen animentzat atxeden. Nere uztarria leuna bai da, eta nere zama harina. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Hemengo irakurgaian San Juan apostoloaren epistola batekin aurkitzen gea. Eta San Juanek esaten du Jainkoa argia dela, berarengan ilunik ez dagoela, eta harekin komunioan edo elkartasunean gaudela esaten badegu, baina ilunpetan bagabiltza, edo pekatuan bagabiltza, orduan ez dugula egia esaten. Epistola honi buruzko homilia eta hausnarpen oso ederra egin du gaur goizean Frantzisko Aita Santuak. Denoi gomendatzen dizuet, interneten, YouTubeen, Aita Santuaren homilia hau bilatu eta entzutea. Benetan sakona eta lagungarria denon bizitza espiritualerako. Nik puntu batzuk komentatu nahiko nituzke. Aita Santuak San Juan apostoloaren epistola honi buruz esan dituen puntu batzuk. Baina, hasi baino lehen, oinarrizko gauza bat. San Juan apostolak pekatuari buruz hitz egiten du. Zer da pekatua?
Zeren, askotan, azken aldiotan, entzuten dugu, baina pekatua, baldo pekatuik, garai hontan, ez alda inbentzio bat, edo apaizena, edo ez dakit zer, baldau pekaturik gaur egun, existitzea alda pekatuik, ez alda inbentzio bat. Nahi batek beti esaten zidan, pekatuik baldaun ikusteko, juntzaiz bizilaunen bilera batea, ikusiko zu. Aber, pekatuik daun edo ez, eta nik esango nuke, nahi aluzu pekatua ikusi, begiratu zure familian, zure etxean, begiratu zure lantaldean, edo zure barnean baita ere, pekatua bere fruituengatik ezagutzen da, zeintzu die pekatuaren fruituak, banaketa, tristura, ulermen falta, bakardadea. Azkenea pekatua zer da? Pekatua ez da norbait zuk zeo zer iten dezuna, eta ez nekin gaizki zehonik, eta tik bat gaizki indezu, ez da hori. Pekatua baitasunean huts egitea da. Importantena ez da pekatua bera, baizik eta galtzen ari zeana. Eta zea izea galtzen pekatuarekin, bizitza eder bat. Seme prodigoaren parabolan, hau da seme helduak ulertu gezana. Gogoratuko zate, semea etxera bueltatu zenean, seme gazteena, seme helduena aserretu inzan. Nola, guain festa bat iten diozu, aserretu inzan aitakin. Festa iten diozu gazte honi, ondo pasatzen ibili da hortik, eta guain festa iten diozu itzuli dala, aitak esaten dio, ez zeon ondo pasatzen hor, pekatuan zeon. Pekatuan ez da ondo pasatzen, gaizki zaude, tristura, banaketa, bakardadea, pekatuan ez zaude ondo. Eta santuak esan duen lehenengo gauza, hau komentatuz, hauxe da. San Juanek esaten du, pekaturik ez dugula esaten badugu, gure burua engainatzen dugu. Eta santuak esaten zuen, hemen arriskua dago, arriskua esatea bai egie da, bale? Onartzen dut pekatu edaula, bale? Eta onartzen dut dena pekatari gehala, baina arriskua da esatea, deno pekatari geha, zein goio, gero arte, eta aurrera jarraitzen den dere bizitzakin, ez. Honek konkrezioa eskatzen du. Benetan edertasuna bilatzen baldin badeu gure bizitzan, honek konkrezioa eskatzen du. Zeinekin, gure anai-arrebekin eta jangoikoarekin. Anai-arrebekin huts egiten deunean esatea beira, gaizki indet, honengatik eta honengatik. Eta jangoikoarekin berdin, adiskide sakramentuan, apaizarekin, beira, pekatari naiz, honengatik eta honengatik. Esaldi fuerte bat esan du Izar Santuak nire ustez ederra esan du, bizitza espirituala oso sinplea da. Eta bizitza baita uste baino sinpleagoa da. Askoz sinpleagoa. Gugea komplikatzen deunak. Nola komplikatzen deu? Nabardurekin, tonu grisekin, justifikazioekin, gure artean aurrena. Nik anai bati gaitz bat iten badiot, askotan justifikazioak aurkitzen ditugu gure barnean. Hoi da grisa izatea, aita santuak. Egia beti oso konkretua da, oso konkretua. Eta aurrak normalean konkretuk izaten dira. Oso konkretuak, behidan, gaizki indet, honengatik. Eta beste honengatik. Gezurrak grisak izaten dira. Nabardura askorekin. Eta gezurra askotan, grisa dan gezurroi, ez dakizu nondik hartu, nondik ulertu, ez dakizu. Egia beti konkretua da, oso konkretua. Evangelioan entzun dugu, evangelioa sinpleena da. Ez da komplikatua gure evangelioa. Ez da asko ikasi behar, bededun izateko.
Txinpleen fedea da, gure fedea. Eskatu dezaiegun Jangoikoari gaurko egunean, eta pazkontan, txinpleak izatearen, bihotz txinplea izatea. Gauzei bere izenez deitzea. Jesus jaunaren gana, sinpletasunez jutea, barkamena eskatzea. Jauna, barkamena eskatzea izut honengatik, eta honengatik, eta berdin gure anai arrebekin, inguruan ditugun anai arrebekin. Eskadezagun transparentziaren grazia, transparenteak izan gaitezen besteekin, eta Jangoikoarekin, ondela izan bedi. Senideok egin diezaiogun otoitz Jangoikoari, gizon emakume guztiak salbatzea nahi duen aitari. Eliz arduradunen alde, ida desatela arduraz hartzainonak beren eskuz utzitako hartaldea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde, gaixo guztien alde, baita mediku eta erizainenen alde. Adineko pertsonen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu, Kristo berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde. Garai honek familia lotura sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, bizi dugun egoera Jesusen Paskoaren pozaz bete dadin. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Iztueraren itxaropenean hil direnen alde. Jaunak betiko atsedena arditzan. Eska dezaiegun jaunari. Jaun onbera, entzun arren, gure eskariak, entzun bihotzonez, zure fededunen otoitzak, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia, Jainkoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, Katalina santuaren oroitzapenean, eskaintzen ari garen opari salbagarria. Egizu, haren irakaspenek argi gaitzatela, zuri, egiazko Jainkoari, esker beroagoak emateko gai izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zu zen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztit santu, Jainko ahal guztidun beti erekorri,
Egokia da bai, zu gorestea. Guretzat duzun ardura miragarria agertzen bai duzu. Zeruetako erreinuagatik, beren burua Kristori eskainita bizi izan diren santuengan. Horrela, hasiera hartako santutasunera erakartzen duzu berriro gizadia, eta aurretik gozarazten dizkiozu hemen, gerozko bizi berrian izango diren ondasunak. Horregatik santu eta ingero guztiekin goresten zaitugu beti eta beti esaten dugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zeru, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, eta Jose Ignacio gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, mundu honetatik zeuregana eraman dituzun zure zerbitzariak, Vitoria, Josu eta Iozu, zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Eta era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Angoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jainkoak bere maitasuna isuri digu bihotzera, eman digun Espiritu Santuaren bidez, beraz fedez eta itxaropenez esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, ekin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egunontako ogia,
Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, ere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, maiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, mai guzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorpua. Kristoren. Jainkoa argia da, gu ere argitan bagabiltza, elkartasuna dugu batak bestearekin, eta haren seme Jesusen odolak pekatu guztitik garbitzen gaitu. Aleluia. Kristoren gorputza. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala, bat egiten dut zurekin, eta besarkatzen zaitut. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz.
Hartu dugun sakramentuak, eman diezagula jauna betiko bizia, Katalina santuaren mundu ontako bizia, indartu zuen bezala, Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain da gure heriotzeko orduan. Amen.